Bizipoza Nuala gure irrien isla, alaxe delako. Bizipozaren parte den beste elkarte bat ezagutuko dugu gaur autismoa duten lagunei laguntzen die Nualak eta hemen izango ditugu abestiaren protagonistak ere. Mikeli haurtzaroan beste haurrekin sozializatzeko erraztasunak jarriarren urtetan gora eginala zailtasunak agerikoak dira eta horretan laguntzen dio Nuala elkarteak. Gurekin dira ama semeak Miriam eta Mikel. Arratsaldeon. Ongi etorri bikote. Eskerrik asko. Arratsaldeon. Bueno, zer modu zaudete, ongi? Ondo. Bai. Miriam, Bai. Mikel duzu ondoan, zure semea aurkeztuko diguzu? Anei nagusi, Aurkeztuko diguzu? Bai, Mikel da nire seme nagusia, eta orain 23 urte dazka. Kaixo Mikel, arratsaldeon, ongi etorri. Zer modu zaude, Mikel? Ondo? Zure lehenbiziko aldia telebistara etorri zarena, ezta? Eskerrik asko etortzeagatik asko eskertzen dizu, Mikel. Miriam, autismoa izateak atea asko itxi dizkio Mikeli? Bai, noski, porque pertsona batek zailtasuna dazkanean, txikitatikan, ez daka bestien bezalako bidea eginda, ez da? Orduan, bide hori bere bidea zabaldu behar zaio. Zuek nola bizi izan duzu, prozesu hau hasieratik, Miriam? Bueno, hasieran ez da erretza, hasieran gogorra izaten da, hori, jakitzea zu daukasun semeak ez dakala bestien bidea ezin da bala jarraitu, ez da? Ikusten dozu hasieratik hori pixkate burrukan behar dezula, porque lehenengo bera ezagutu biozu, ez da? Eta gero saiatu behintzat berak eukidezan aukerak, ez da? Zabaldu aukerak bestiak bezala, beste semeak eukiko ditxun bezala. Zuk aipatzen duzu hasieran dolu bat dagoela. Bai, hori da, beste edozer gauza bezala. Ume bat daukasunean diferentea, ero bestien diferentia daukasunean, claro, hasieran disgustua da, ez dakizu nola ze izango dan berataz, eta hasieran ez da erretza. Baina, bueno, dolo guztiak bezala, pasa hoin bia da, eta gero esaten dozu, bueno, hau dago, eta aurrera atara behar da beste semeak bezala, ez da? Eta aurrera ateratzeko, zein dira Mikelek gainditu behar izaten dituen zailtasunik handienak? Bueno, Mikelek dauka autismoa, orduan autismoan komunikazioa da problema nagusiena, eta gero ulermena ere bai, ez da? Ulertzea ingurua eta bera komunikatzia eta bestio bezala, zailtasun handixena da komunikazioa. Aipatu dugu sarreran ere, haurtzaroan beste haurrekin sozializatzeko erraztasunak jartzen dituztela. Bueno, bai, hasieran txikitan, igual prozesua, danak batera, lasai. Haurtzaroan agian errexagoa da taldeetan inklusibitatea bultzatzea, eta abar? Hasieran txikitan? Bai. Bueno, orain hobeto, ez da, lehen Mikel txikia zanean, igual zailagoa zen, baina oin gero eta gehiago inklusioaz hitz egiten da, eta gero eta gehiago lantzen da leku guztietan egotia beraiek, ez da. Baina hasieran txikitan, igual erratza da, jolasak eta horrela, baina gero nagusiak hitzen dira zen einean, zailagoa da. Eta zergatik da zailagoa? Zer gertatzen da nagusitzen hasten diren horretan zertan dago gakoa hor? Oso nervioa. Behar bada txikiak direnean, aurrak berdinetik berdinera elkar ikusten dute garbiagoak dira aurraren begiradak eta hobeto elkar harremantzen dira, ezta? Gero behar bada zailagoa da harremantze prozesu hori edo... Bai, zailagoa da. Mikel, zu Uliazpira joaten zara, ezta? Bai? Zer da Uliazpi, Miriam? Bai da, Gipuzkoako fundazioa, Diputazioko fundazioa da, eta horra juten zea. Eta zeiten dezu Uliazpin? Matematika. Ikasi, matematika eta hizkuntza beraia izan. Matematika eta hizkuntzak ikasten dituzu bertan? Eta lana ere, bai? Lana. Bai, zer lan itzen duzu?
Gurutze gorrira. Gurutze gorrira joaten da. Batzen da. Jatekoekin zeitzezuean. Baina, jatekoekin. Han loteak itzen dute, janarien bankuan. Eta gero baita ere juten zarete. Hortura, gero gureak arduratzen den nagusien egoitzan toaiak eta tolesten, da hortan ere laguntzen dute, da zenbait lan batzuk. Gustora bentsat? Mikel? Bai. Biztan da Uliazpi, beretzat Mikelentzat leku garrantzitsua bihurtu dela, ez da? Bai. Barak jarraitu zuen, esan eskolan, gero gelan, eta gero probatu genuen ere, Gipuzkoan dago gureak, Bizkaian lantegi batuak bezala, probatu zuen, baina, han zauan berandako tokixia eta azkenean Uliazpira juntzan. Eta Nuala elkarteko kideak ere bazarete, zer da Nuala, Miriam? Bai, Nuala da Elgoibarko aniztasun funtzionala dutenen guraso taldea. Pixka zabalduta gaude Deba barrenera, eta hor ez bakarrik autismoa daukenak, baizik eta buru paralisia daukenak, Down sindromea, Rett sindromea, adimen urritasuna daukenenak, pixkat gizartean tokauzan guraso batzuk juten ginala udaletxera, zerbitzu bila, porque ateak itxita geneuzkan. Eta nahi genuen ate horiek ireki, eta horrela pixkat sortu genuen Nuala. Eta Nuala, hitza bera, zer da edo nor da? Nuala da, Nuala Gardner, da eskoziar emakume bat, semia autismoa zaukan, eta berak liburu bat idatzi du, pelikula bat egin zen bere kasuaz, eta gero liburu atera zen, berak semia zaukan autismoakin, eta, zer nola, ze burruka eukizaban, ez da? Eta borroka hori euki, eta berak konta hori zaban, eta Elgoibarko udaletxeak gonbidatu inzun txarla bat ematera. Eta txarla hori, eta gero berarekin kafe hartu genuen, guraso batzu ditzu zigoen udalak, kafe hartu genuen berakin, da ikusi genuen ze garrantzitsua zen egitea, elkartzia eta daun artean pixkat lan itxia, ez da? Nualak helburu argia ditu, beharrak? Zein dira Nuala elkartearen beharrak? Beharrak, gu nahi dugu aukerak zabaldu, ez da? Zabaldu itxugia, nahiko, udal mailan, udalari, esker, kirol patronatuari eta musika eskolari, ez da? Baina, ondiokan gauza asko, ez da? Adibidez, lan mundua, ikasketa eskuntzan, zabaldu inbiardia zondiok aukerak, ez da? Eta ekintza asko egiten dituzue urtean zehar? Bai, dugu txarlak, sensibilizatzeko, txarlak, gero lortu dugu beraiek eukitzia atiak zabaltzea musika eskolan, kirola egitea, lehen ez, da orain bai, eta gero uda kuadrilla ere, ekimena. Zer da uda kuadrilla? Bai, adibidez udan, atzaldetan, beraiek monitoreekin ertetzen dira, eta beste gaztiak bezala, ezta? Piztinara jun, eropasiora, edo soze hartzera jun, horrela. Mikelentzat Nuala ere leku polita izango da, edo proiektu polita, ez da, Mikel? Uda kuadrilla eta gustora den da. Hemen ari gara irudiak ikusten, eta begira gaude. Horra da, bebitzu, gauza horiek lehen ez, baina orain, Elgoibarko ekintzetan, ez da, gure gaztiak parte hartzen dute, ez? Bai, Elgoibarko tanborra da, ero Mozorro egunian, eta bai, zenbait ekintza itzen dira, eta danian ez parte hartzeko aukera izatea. Nualako beste kide bat, beste lagun bat ezagutuko dugu jarraian, Andoniren semeak, Mikelek, autismoa du. DBH lau mailako ikasketak egiten ari da, baina badaki datorren ikasturtean aldaketak etorriko direla eta aita semearen etorkizunarekin pixka bat kezkatuta dago. Gurekin da, Andoni Goikoelea. Andoni, arratsaldeo, ongi etorri. Andoni, zuek ere baduzu beste Mikel bat, ez da etxean, zer moduz dago, zuen Mikel? Ondo, gaur etxean geratu da eta gero logopeda zijoan. Mikelek 16 urte ditu eta autismoa du, eta bere anaia bikiarekin oso ongi moldatzen omen da. Bai, ondo eramaten dira, beti daude juntu, bakoitza bere edadean
etadeko gauzak egiten dituzte, baina, gero Mikelek gauza batzuk egiten ditu eta Anderrek beste gauza batzuk. Beraz, eskolan ere, elkarrekin ibiliko dira orain arte, edo ez? Mikelek errepiketa zuen kurso bat, eta anaia dago batxilergoan, eta Mikel dago DBH lau, Eguberko ikastolan, DBH-ko lau gelan. Zuek nola bizi izan duzue Mikelen prozesua? Milanek esan duen moduan, hasiera batian oso gogorra da. Ematen dizutenian diagnostikoa pizkat dolua moduan, ez? Baina gero badakizu aurrera egin behar dezula, arazo hori dakazula etxean, eta bestera batera bizi modua egin, ez? Eta hasieran pizkat pena handiarekin, baina gero, denbora pasa ala, hobeto hartu dugu gauzia eta ondo. Esan dugu, 16 urte dituela Mikelek. Nolakoa da zuen semea, Mikel, Andoni? Mikel, mutil lasaia da, oso ona, eta gero gainera langilea da, batez ere gustatzen zaion gauzekin oso langilea, eta beti dago prest besteak laguntzeko. Lagunekin ongi moldatzen da, gurasoekin ongi moldatzen da, zer moduz harreman horiek? Bai, gurekin ondo, eta gero lagunekin beti irtetzen da, astebukaeretan, baina, gero lagunak 16 urte dituzte, eta badakizu nerabeak hor beste toki batera jotzen dute, eta bera etxera etortzen da, eta nerekin egoten da, eta ondo. Lagunekin ondo, bere betiko lagunekin ondo. Andoni, zuri Mikelen etorkizunak kezka handia eragiten dizu? Bai, zeren eta, beraia orain bukatzen du ikastola, eta beretzako nola esango nizuke da, aldaketa handia. Lagatzen du ikastola, institutora joan behar da, eta gero hortikan aurrera zer egingo duen, ez? Pertsona hauek ez dakate hainbeste aukerak bizitzan, eta beti batez ere gurasoentzako gertatzen dena da, eta guk ez gaudenian zer. Gurekin daudezen, guk bizi garen bitartean, badakizu, beraiekin egongo zarela, baina gu falta garenean zer. Eta kezka hori beti, eta denbora pasa handitzen joaten da. Eta etorkizunari buruz eta ikasketei buruz ari garela, berak zer egin nahiko luke? Bera historiadorean nahiko luke izan. Gustatzen zaio? Asko gainera, oso, asko. Gertatzen dena da, nola ez diotela lago historia egiten. Nahi esan, unibertsitatea ez diotela lagako joaten. Baina nik usten dut, beran nahi duena afizionatu moduan egiten ari dela eta asko gustatzen zaio. Beraz, ezingo du historia ikasi? Ikasi. Ikasi nahi dut esan unibertsitatean. Titulo ofizial bat ezingo du atera? Hori da. Baina nahi dut esan gero afizionatu moduan, gauza mordua. Historia asko gustatzen zaio. Kasu honetan hori izango da beraz autismoa duelako? Bai, kontutan euki berak ikastolan euki duela AZI deitzen dela, kurrikulum adaptado. Eta orduan, horrek ez dio ematen titulo bat eukitzeko aukerarik. Baina, nik usten dut orain gauza batzuk hasi dira aldatzen, pizkanaka hezkuntza sailean, eta nik usten dut igual hemendikan urte batzutara edo igual zerbait aldatzen baldin badute, zerbait emango dute tituloa moduan eta gero pausua jarraitzeko. Zuentzat, Nuala elkartea zer da, Andoni? Niretzako izan zen, batez ere gauza oso garrantzitsua zen eta hasiera batean ematen dizutenean berria, zure semeak daukala autismoa galduta moduan zaude. Ez dakizu nora jo, norekin hitz egin, gero gu genuen aukera ona Gautenarekin hasi ginala, eta gero herrian Mirianekin eta beste pertsona batzuekin hitz egiten zenuen, baina
esperientziak eta jakitean nahi genituen, ez? Eta nola, Mikel da, nire Mikelen baino sarragoa, euren esperientziak, eurekin hitz egiten, esperientzia onak jaso genituen, nondikan jo, zer egin, eta horrela elkartu ginen Elgoibar eta Mendaroko familia batzuk, eta eurekin lortu genuen, hori ez, danien artean baitzegin, zer nahi dugun, nora nahi dugu jo, eta bakoitzan esperientzia kontatu batak besteeri, eta hortik aurrera lan osona egin dugu, nire ustez. Andoni eta Miriam, kontua zuek sinisten duzuela zuen semeengan, eta beraiei etorkizunean ateak irekitzeko egiten duzuela egunero borroka, ez da? Bai, eske, lehen esan duen bezala Andonik, badaude erakundeak ez da probintzi maila gauten, atxegita horietan gu ere sozio geha parte hartzen dugu, baina batzutan horiek urruti geliteak jakuz herrixetan, ez da? Guk herrixetan ere nahi dugu, hori aukerak, eta guk sinisten dugu beraien kapazitateetan. Klaro, horiek nahi ditugu landu eta aukera eman, bai. Borroka hori egunerokoa da, ez da, Andoni? Eta hor pauso asko daude oraindik emateko? Bai, ez bakarrik neot esan instituzioarekiko, baizik eta ere gizartearekiko. Askotan ikusten dugu, gizartean ez dutela ulertzen mutil eta neska hauen egunerokotasuna. Tira, Mikel, gustora zaude hemen? Bai, gustora zaude? Guazen orain Amaia Agirreren gana. Amaia, arratsaldeon gaur Bizipozari esker beste elkarte bat ari gara ezagutzen, Nuala elkartea. Ez dakit ezagutzen zenuen, baina kasu honetan autismoari ari gara presentzia ematen. Eixo, arratsaldeon. Bai, euren berri euki baneukan, esan bezala Bizipozari esker, baina egia da ez dudala gertutik ezagutzen. Beraien web horrian aritu naiz begira eta zenbait elkarrizketa ere entzun ditut. Eta burura etortzen zaian lehenengo gauza da, mundu hau guztiontzat izatea nahi baldin badugu, normatik ateratzen den edozein gorputz, edozein garun, edozein izaera, deno jarri behar dugula gure aurretik, gure aldetik alegia, bereziki horretarako ahalbideak dituzten instituziori begira ere ari naiz ez. Niri gogorra iruditzen zait entzutea aisialdirako edo lanerako ez dutela nahi beste aukerarik ez. Horretarako behar dira horrelako elkarteak, nik uste dut egin ahal izateko askotan lehenengo eragin egin behar dela eta ikustarazi eta gizarteratu ez da, Andonik aipatu duen bezala. Eta askotan pentsatzen dute inklusioa hitzarekin ahoa betetzen zaigula, baina gero baliabideak falta direla. Eta hezkuntza arautuan uste dut laguntzak jasotzen dituztela, baina gero hortik kanpora edo helduaroan egia da urri geratzen dira ez dela laguntza horiek. Eta baztertzeko arriskua egoten dela beti normatik edo kanon jakin batetik pixka bat urrutixeago dauden horiek. Eta uste dut justu alderantziz beharko lukela, alegia hain justu hauek dira ez da, neska mutil hauek behar dituzte laguntzarik handienak, eta era berean aniztasuna denontza dela aberasgarria, hoixe da nire gogoeta. Amaia Agirre, eskerrik asko, aizu Miriam, Bizipozaren parte zarete, zuek ere orain, zer ematen dio Bizipozak Nuala elkarteari? Hombre, biztara agartzia hemen ez da medioetan, Bizipozari esker, da gero, ez gaudela bakarrik gu talde txikixagea, baina, Bizipozari esker, aukera dugu ezaguterazteko, gizartan azaltzeko, eta gero ez gaudela bakarrik, talde geixo daudela gu bezala, eta usten dut danon artean indar gehiago daukagula, ez da, gauza geixo hitzeko. Kantaren grabazioan, Mikel, zuk parte hartu duzu, zer moduz grabazioan? Ondo, ez da? Bai, ondo pasatu genuen, bai. Kanta entzuteko aukerarik izan duzu, Andoni? Bai. Gero gainera, herrian asko zabaldu da, eta jendeak batez ere lehengoan ikastolan egin zuten merkadio antzeko bat, eta bukaera izan zen danak gure abestiarekin dantzan eta abesten, eta oso polita izan zen. Bueno, entzun dezagun, ikus dezagun kantuaren bideokliparen zati bat, Xabi Zabalaren musika, Oiana Aranaren hitzak eta Bulegoko Tomasen ahotsa laku bat.
Esan egun sartzeko abestiko protagonista bati, laku bat abestiaren parte izan den artista hitzen egilea gurekin da Oiana Arana. Kaixo, Oiana. Arratsaldeon. Ongi etorri, Oiana. Oiana, zuk nola jaso zenuen proiektuan parte hartzeko deia edo mezua edo... Telefono deia izan zen, biziposatik jarri ziren zuzenean harremanetan nirekin, eta galdetu zidaten proiektua, biziposa proiektua ezagutzen nuen, eta zorionez ezagutzen nuen aurretik, eta abestien proiektu hau berau ere ezagutzen nuen aurretik, beste lagun batzuk aurretik arituak zirelako letragintzan eta bar, eta laguntzen eta iritziak ematen eta aritu nintzelako aurrez. Orduan, deia jaso nuenean ilusioare egin zidan ez, niri oso proiektu interesgarria iruditzen zait, gainera Euskal Herrian joera handia dago ez, abestiak egiteko gauza guztien inguruan, eta niri asko gustatzen zaite hori, eta orduan horren bitartez biziposa hobeto ezagutzea, Nuala elkartea ezagutzea, eta gainera abestiaren prozesuan parte hartu alizatea, plazerra izan da niretzat. Eta behin bizipozarekin, elkartearekin eta Nuala elkartearekin elkarlanean aritu zaren honetan, zer moduzko esperientzia izan da zuretzat, beraiekin kantu hau sortzea? Oso esperientzia polita izan da ez. Nik lehenengo elkartearen izena jaso nuen, kontaktua eta abestia bera. Orduan, nik egin nuena da, haiekin kontaktuan jarri, pixka bat hitz egin genuen, batez ere telefonoz eta bar, gure interesen eta nahien inguruan, gero saltxeatu nuenez, haien webgunea, biziposan dagoen informazioa, eta pixkat horrekin egin nuen gero kantua, eta oso esperientzia polita izan da ez, nahiz eta bakoitzak bere aldetik edo egin dugun lanez, alde batetik abestia eta bar, gero denok elkartu ginen zerbait grabak eta egunean eta bar, eta ja gorputzez eta elkarre ezagutzeko aukera izan genuen ez, nik oso ondo pasatu nuen eta oso aberasgarria izan da niretzat. Oiana, zergatik laku bat? Zergatik izen hori? Ez dakit, abestian bertan laku eta leku hitzen arteko joku hori edo jolas hori ageri da ez. Animaliekin egiten dut jolas hasieran ez, laku baten inguruan dabiltzan animaliak, eta gero hori personetara ekarrita ez, animalien metaforak, metaforak izango lirateke personen metaforak, eta gero lekuarena edo bizitzan behar ditugun gauzena ez. Orduan, joko horretatik erabaki nuen lakuaren zera. Gainera, islaren jokoak ere ematen zidan zer pentsatua ez, eta niretzat lehen ere jarri duzu ez, gure irrien isla. Eta niretzat hori zen Nuala eta bizipoza elkartearen arteko zubilana edo egiten zuen irudi bat, zen nire ustez behintzat bizipoza hori da ez. Beste elkarteekin ere harremanetan jartzen denez elkarte bakoitza, besteak ezagutzen dira eta besteen isleetatik ere ez, besteek ispilu egiten digutenean asko ikasten dugu elkarren gandik ez. Eta elkarteen kasuan izan ziteken eta personen kasuan ere gauza bera gertatzen da. Orduan, funtzionatzen zidanez islaren metaforak egin nahi nuenarekin, hortik lakua, isla eta animaliatxoak. Eta ahotsa, hitzoiei ahotsa bulegoko Tomasek jarri die, beste artista bat, ezta? Bai, bera ere ezagutu ahal izan genuen grabaketan egon ginenean, eta polita da ez, norbere hitzak besteen ahotan entzutea, eta gainera lehen ere Andonik kontatu didanean ikastolan eta aritu zirela kantarekin zera, ilusioa ere egin zidan ez. Azkenean Nuala herri bateko edo inguru zehatz bateko elkartea denez edo, ez dakit nire inguruan ere kantuak ez du izan halako zabalpenik eta ez, baina Nuala elkartearen helburua herrian bertan eragitea denez, herrian eragina izan duela jakitean eretzat oso pozgarria da. Oiana eta Mikel bien artean bideotxo bat grabatu zenuten, elkarrizketa bat eta ikusi egingo dugu, bai? Begira. Nork ez du maite oinak urertzean sartu eta lakuaren ederrari so egotea, sarritan ezetz pentsatu izan bada ere, denontzako dago lekua urertzean, baita uretan ere.
Denok egin dezakegu igeri, denok jolas, denok ikusi, denok ikasi. Eta hori duela elkalteari eskelta ein handi batan ez dago pertsona. Lunti behal aluntik ez dagoen modu berean. Denok behal ditugu ilia jolas amaitasuna eta zipoza baltako horiek baino bereziago diuk. Bueno, Mikel, artista, Hasi izjarioa, erakutsi duzun horre pantailaren aurrean. Aizu, Oiana, zure sormena, zure hitzak, horrelako proiektu batean laua izetara zabaltzeak, zuretzat zer esan nahi du horrek? Niretzat berezia zen, zabalpenik gabe eta ezer gabe ere horrelako proiektu batentzat lan egiten, niretzako berezia zen, eta polita. Eta, bueno, ez zabalkundea ematen zaionean, eta jendeak zoriontzen zaituenean, eta jendeari gustatzen zaionean, bueno, uste dut ez dagoela hori baino sentsazio hoberik. Gozen Amaia Agirreren gana. Amaia Agirre, berriz ere arratsaldeon, entzun dugu laku bat abestia, zer iruditu zaizu zuri? Politia, esango edo ez da, Oiana. Gustau zitzaiten, jokua laku eta lekuana. Iruditzen zaidalako eta kantuan uste dut hori islatzen dela, zein da irudi erreala, uste dut bai kanpoan dagoena eta bai islatzen dena, ez da biak direla gu, ez da. Eta iruditzen zait, bai behar dugula denok gure lekua, laku estankatu bat izan ez zadin gure irudia. Eta nik inklusio alaxe bizi dut, itxaso zabal bat bezala, baina era berean guztion bizimoduek beharko lukete laku batek transmititzen duen bakea eta lasaitasuna ere. Iruditzen zaidalako bizitzak denetik behar duela, olatuen lertzea ez ezik laku baten baretasuna ere. Eta niri bukatzeko ez jakintasunak ematen dit askotan beldurra anistasun funtzionala duten ume eta helduekin horixe gertatzen zaigulako nire ustez. Ez jakintasunak iruditzen zait ahoz zabala, baina esku zabaltasun motza duela eta min emateko arrisku handiegia. Eta horretarako zabaldu behar ditugun ere ustez lehenengo guk begiak, gero ondoren beraiei ateak zabaltzeko. Eta beraz, animo eta lortzen dugun bizipozak dion bezala mundu bat, eta leku bat, eta laku bat denontzat. Amaia, eskerrik asko. Mirian eta Andoni, amaitzeko zerbait erantzi nahi duzue? Azkeneko mezu bat. Azkeneko mezu bat eman nahi duzue? Ez, oso aukera politxea izan dela, bizipozana. Bai bideo egiteko, kantuarena, ezagutu dugu jende asko, lantalde gehiago, eta, bueno, pozik gaudela, ez da, esperientziakin. Eta gure mezua gune genuen zabaldu, eta, bueno, talde honekin batera zabaldu dugu. Andoni, zer da zuek eskatzen duzuena, eskatuko zenuketena, zer nahiko zenukete? Gauza asko, baina batez ere autismoa eta beste pertsona hauei bazterrean ez lagatzeko. Baizik eta denekin batera aurrera egin dezakegun gizarte moduan. Hori nahiko genuke. Bideo horretan beste pausu bat eman dugulakoan. Eskerrik asko benetan hemen izateagatik denoi. Ondo pasa oporrak, orain gozatu zuek ere. Mikel, ondo pasa, orain izango dituzu ordu batzuk eta egun batzuk libre eta gurasoekin eta familiarekin eta lagunekin ibiltzeko. Eskerrik asko hemen izateagatik. Amaia Agirre, eskerrik asko zuri ere, asteburu onona izan eta nahi duzun arte bezarka handi bat. Eskerrik asko benetan.